Arratsaldeon lagunak, ongi etorri Talaia Erratira. Bigarrendeko ikasleak gara eta oso pozik gaude zuekin egoteaz. Denbora asko egon gare irratsaio hau prestatzera ensaiatzera eta zuen gustukoa izatea espero dugu. Gure ondoan lehenengo mailako ikasle batzuk daude. Urduri xamar daudela dirudi. Baina beraien andereñoak pila bat ensaiatu dutela esan digute. Beraz ziur oso ongi egingo dutela. Gaur irratsaioan lehenengoko Leila Ereko Lander Ibai eta bigarrendeko Manes Izan, Adei Leo Katxalin, Ane, Margarita, Lastera Jantzi eskularrua Tapauka eta txanoa Kampuan hotz dago baina Irrifarra duaoa Zuaitzak izkutatzen ari dira Hainbat animalia lotan Txoriak patioan janari bila Zua pizteko Orain eguraldiaren berri emango dugu. Nahi duzunean dugu. Kaixo lagunak, gaur 2026ko otsailaren 12an osteguna da. Negua bete-beterik sartuta gaude. Ikasi dukun bezala neguan temperatura hotza egiten du. Eta toki batzuetan termometroak 0 azpitik ere markatzen du. Gaur Hondarribian zeruan oskarbi dago eta temperatura epela da, beraz
ez ahaztu kalera ateratzean berokia jartzea. Leok esan duen bezala neguan gaude eta beti altuetan elurra ikusi daiteke. Hemen hondarribi elurra egitea oso zaila da. Arrazoia duzu, Ganesh, badakizue zinestezina badirudi ere. Erortzen diren milioika elur malurta guztien artean ez daude bi berdin-berdinak direnak. Denek 6 peso dituzte, baina bakoitzak bere marrazki propioa du. Ikasi dugun bezala bezala neguan egunak motxagoak dira eta Euskal Herrian oso ohikoa da. Baserrietako ateetan eguzki lorea ikustea. Neguan eguzki gutxi dagoenez, antzinako jendeak lore hau jartzen zuen. Sarreran sinesmen baten arabera sorginak eta espiritu txarrak uxatzeko eta etxera argia erakartzeko. Zein interesgarria, orain ulertzen dut zergatik jartzen duten etxe batzuen atetan eguzki loreak. Jarraitzen dugu eta urteak betetzen dituzten ikasleak zoriontzeko momentua iritsi da. Badakizue urteak betetzen ditugunean eguzkiari bira oso bat eman diegula, esan nahi duela otsailean urte betetze pila bat ditugu. Lerek nozeko eneko, bigarren ako aner, bigarren beko egin Nabi eta Braxton, bigarren zeko Iren eta Aitz, eta gure gelako Izei eta Margarita. Gainera gure inguruko irakasle pila batek betetzen dituzte urteak. Ere otsailean, Maiderrek, Monikak, Marijok eta Itxasok. Hauek bai eman dizkiotela eguzkiari bira pila. Zorionak eta musu handia! Aizue lagunak eta bahaldakizue zein egun ospatzen den bihar. Hori da, inauteriak ospatzen ditugu Euskal Herriko askotan. Esan dituzue biharko mozorroak? Noski, baietz, nik irrikitan nago dire mozorroa erakusteko baina
herrian ekintza asko izaten ditugu. Inauteri asteburuan ostiralean, hau da bihar, eskolan inauteriak ospatzen ditugu. Desfilea egingo dugu, jokoak eta buru handiak. Gainera jokoen ondoren uste dut pollito bat emango digutela. Haze guzea sartu zaidan. Ai, ama, adei, zu beti berdinetan pentsatzen. Inauteriekin jarraituz, larunbata egun handia izaten da. Hondarribian kuadrilla eta familientzat herria mozorroz betetzen da eta goizean San Pedro kalean txaranga eta jendea mozorratuta egoten da. Besteen mozorroak ikusteko momentu bikaina. Eguerdian Baskari herrikoia egoten da eta arratsaldean Alde Zaharrean ekitaldiak eta musikak egoten dira. Dantzarako aukera paregabea. Herriko kale denetan, tamborrak turutak txindatak martxan jarri dira inauteri festak. Barrezka dabil bailando, piratak ezpatekin gogotoa, zorginak eta inudeak, dia bainez bete dira bidea. Zelako parranda egingo dugun asteburuan aizue maina ahaztu zaizue maizuen inguruan hitz egitea. Mairuak, zer dira mairuak? Hondarribiko inauterietan mairuak oso pertsonai garrantzitsuak eta bereziak dira. Batez ere herriko baserri giroarekin lotuta daudelako Hondarribiko mairuak herri giroan inautere izarra dira. Herrian gure ohitura mantentzen dituzte pertsonaiak dira. Eta zer egiten dute? Inauteri larunbat goizetik Jaizkibel mendi magaleko baserri ibiltzen dira. Taldean doaz trikitilari eta pandero joleekin batera. Baserri bakoitzera iritsi musika jo eta dantza egiten dute. Trukian baserritarrek jatekoa arrautza, txoriza, gazte edo dirua ematen die. Ondoren, bildutako guztiarekin bazkari handi bat egiten dute taldean. Eta nola doazte jantzita. Mairuak oso koloretsuak izaten dira. Zintaz betetako txalo handiak daramatzate soinean. Zakuzko arropa edo alkandora alaiak eramaten dituzte. Batzuetan aurpegian estalita daramate. Inork ez ezagutzeko. Orain lehengo mailako ikasleen txanda iritsi da. Beraiek
Asmakizunak prestatu dituzte bera zerkatzak. Prest, belarriak, erne eta aurrera. Zunpazun herriko kale denetan, zanborrak turutak txindatak martxan jarri dira inauteri festak. Barrezka dabil bailando, piratak ez batekin gogotoa, zorginak eta inudeak, dia bainez bete dira bidea. Tolosan inauterietan, zunpazun herriko kale denetan, zanborrak turutak txindatak martxan jarri dira. Kaixo lagunak, gaur bazetik gatoz eta gure izenat, Leila, Eneko, Lander, eta Ibai gara. gaur asmakizunat egingo ditugu, aurrera neko. Goizero dator, utxik egin gabe, egun osoan berarekin gaude, arratsaldero esaten digu, agur eta bihar arte errepikatuko dut. Goizero dator, utxik egin gabe, egun osoan berarekin gaude, arratsaldero esaten digu, agur eta bihar arte. Xuri eta biribil, iluntasuna argitzen dabil, errepikatuko dut. Xuri eta biribil, iluntasuna argitzen dabil. Beti geldi, beti irdir, egunez lolo, gauez dantzari errepikatuko dut. Beti geldi, beti irdir, egunez lolo, gauez dantzari. Etorri erantzuna tematera. Zaztozte? Nortzuk zarete eta nondik zaztozte? Bera, bigarren ze. Adur, bigarren zen. Erantzuna zein dira? Eguzkia, izarra ilargia. Oso ondo. Esan du?
fuerte. Nortu zarete? Julen. Itxo, begira. Jarri hemen, ze bestela etxotik ez da ikusten. Hortxe. Julen. Malen. Nondik zatozte? Nondi zatozte? Fuerte. Bigarren be. Bale. Erantzuna zein dira? Eguzkia, ilargia eta izarra. Oso ondo! Ara, Julián. Fuerte zan. Nortu zarete? Nortu zarete? Haien usoa. Nondik Zatozte? Baze? Bat. Bize. Bide. Erantzuna zein dira? Zan fuerte, zakartzen dut. Eguzkia. Eguzkia, Eta? ilargia, Eta irugarren ez dakizute. Oso ondo! oso ondo. Arra! Hiru zatozte? Osma laguntzaia, eta zonera. Gehiago. Nortu zarete? Fuerte. Nortu zarete? Markel, Aner, Matri. Eta erantzuna zein dira? Eguzkia, ilargia, izarra. Oso ondo! Ara, hauek badakin nondik datozen. Nortu zarete? Juleni, Bega. Eta nondi zatozte? Lehenengoa. Lehenengoatik. Eta erantzuna zein dira? Lagunak, orstoak. Oso ondo! Ea, listo? Egin duzue! Nabaritzen da erne egon zaretela. Zorionak! Oso pozik jartzen gara. Zuek irratira gogo handiekin jeistean zaretenean zuen asmakizunen erantzunak ekartzera. Besterik gabe gaurko irratsaioaren bukaerara iritsi gara. Eta oso ondo pasatu dugu zuekin. Eskerrik asko entzule guztiei gurekin egoteagatik. Espero dugu guk bezain beste gozatu izana. Eta zerbait berria ikasi izan ere. Ondo, enpasain auteriak eta barranda asko egin Mikel esker. Biotzez eta hurrengo arte. Agur! Saiatu gaitezen denok, egoera bertzeko, herria gorpuntza bada, hizkuntza bihotza, kontuak eure eskudago etorkizuna, jokoan dago, baita bai, na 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 na, baita bai, na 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 na.
bai, na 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 na. Euskarari baita bai, na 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 na. Baita bai, na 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 na.